sareak udalak gaur bertan sinatzen dau argiteri publikoaren eta eraiki publikoen horniduraren kontratua, kontratuaren adjudikatzailea edo udala da eta adjudikatarioa Goiener enpresa da. Prozesu hau egin dugu udalberri edo udal ehuneko unean energia berriztagarri plataformak eskainitako pleguak hartuta, lizitazio zabala egin da, edo zein enpresak aukida aurkezteko aukera, hori bai gure premisa zan hornitzaileak ehuneko unean bermatzea erabiliko duen energia mota, energia berriztagarria izatea, hori da nahita esko baldintza esarri zana, baiak udalak badaukolako kompromiso irmo bat energia berriztagarriekiko, eta kasu konkretu honetan egon zalako bere garaian 70. hamarkadan energia nuklearrak esartzeko asmo bat, bertako gune batean, beraz hortik dator gure zera eta bermatzen da gure gaur eguneko udal gobernuan eta gaur bertan sinatuko dugu Goienerrekin kontratua. Gasteizen eta Araban denok jakin badakigu nola energia den asunto zentral bat, badakigu zein da daukagun arazoa Garoñarekin, baita frakinarekin izan duguna eta orain gazputxuen arazoa. Eta horretarako EH Bildutik badaukagu proposamen bat, eta zer da guk energia eredu horiek sustatzen duzten enpresei gure kontratuak moztea. Eta horregatik guk udalera eraman dugu proposamen bat, eta da plegu elektriko berri batzuen bidez kudeatzea gure kontratuak, horri alde batetik, eta gero bestalde horrelako erokeri energetikoak berriro ez gertatzeko, nahi duguna ere beste proiektu bat da, eta da udal agentzia energetikoa sortu, udal agentzia energetikoa sortu nahi dugu, energia era publikoan eta jasangarrian kudeatzeko hemendik aurrera. Nire ustez, hiru ondorio nagusi atera ditzakegu. Hasteko, gaiak izugarrizko interesa pizten du, aretoa gainezka izan dugu, eta beraz hori albiste ona da beti. Bigarren albistea, eta ona ere, gure herrietan, gure zinegotziak, teknikariak eta abar, lan aparta, lan bikainea egiten ari direla, eta hemen erakustaldi bat egonda proiektu desberdinen zehaztapenak azaltzerakoan. Eta hirugarrengo kontua, eta azpimarratzekoa gainera, da energiaren gai zail honetan, soluziorik egongo bada, irtenbiderik egongo bada, herritik hasi eta maila globalera igotzen joango dela, beraz, azpitik goraka etorriko den soluzio bat egongo dela. Beraz, pozik, itxaropentsu, martxan gaude eta bidea honekin jarraitu behar dugu.